Kaixo, guardion, gure ogia ogiteiko Eneko Elgezabal naiz, eta oraingoan ogiaren mitoei buruz hitz egingo dugu. Lehengo mitoa, ogiaren energi kaloriko erakarpen hori oso handia da. Gezurra, guztiz gezurra, ezta? Ogia janari guztien bezala baditu kaloria batzuk, baina ogiaren kasuan bajua da, ezta? 100 gramuko 250 kilokaloria inguru ibilko da. Orduen, ogia ez da kalte egiten diguna, ez da baizik eta zerekin laguntzen dugu ogi hori, ez da saltzak edo frigituak edo horri da prutsuet handicap, ez da esango geneke. Beraz, lehengo mitoa, gezurra, guztiz gezurra. Bigarren mitoa, ez da, argaltzeko, esaten da horia ezin dela ogirik jan, ez da, gezurra, guztiz gezurra. Gizakia daramatza 4.000 urte baina gehiago ogia jaten, ezinezkoa da bapatean, ogia kendu behar dugu, linea mantentzeko, hori da posible. Karbohidrato komplexu onak ditu, guretzak gure osasunentzako onak direnak, orduen kontrolatu behar duguna, ze kopuru eta ze ogi mota jan. Ze badauzkagu ogi azkarrak edo ogi motelak gure gorputza zainduko dutena. Ogi azkarrak kalte egin aldigute, azukrea daukatenak, edo ogi motelak fermentazio oso luzeak dituenak guztiz orunagarriak direza, osasunerako onak direnak. Orduen, argaltzeko ogiak kendu beharra, mitoa, gezurra, guztiz gezurra. Ogi onak esaten dugunean edo ogi motelak, hau da, 16-24 orduko fermentazio luzeak, ezta? Egiten dugu ogia egun batetik bestean egosteko. Orduen, ezaugarriak dira kolorea. Kolore gorriak edo ampoia diruditen hauek pintxelike gaixotasuna agian dela, baina ezaugarri bat da fermentazio motela eduki duela hotzean. Horrek laguntzen digu glutenaren degradazio bat, glutena ona da. Orduan egin behar dugu fermentazio oso luze bat, 16 ordutik gorakoa, gluten hori degradatzeko gure gorputzarentzako onurak lortzeko. Gure kasuan lantzen ditugu 10-12 ogi puska handiak ore 10ekin bakarrik, hori da ezaugarri nagusiena. Beste mito bat, esaten du, ogi integralak ez duela loditzen. Gezurra. Izan ere, ogi integralak zein zuriak kaloria oso berdinak ditu, agian pizka bat gitxiago, baina bai daukaguna da gari osoa izakeran, daukagu kanpoko azala, barruko germena, bere bai badaukagu, non berton dauden gariaren mineralak, vitaminak eta zuntza. Orduen, hobeagoa da integrala. Naiz eta kilokaloria berdinak. Orduen, ez du loditzen. Hobeagoa da, osasuntsuagoa da, bai. Hurrengoa mitoak dio, ogiaren mamiak azala baino gehiago loditzen duela. Eta gezurra. Berriz ere, gezurra. Azalduko dugu, bere bai, ez da, moztuko dugu bat barrutik ikusteko azala eta mamia, eta azalduko dugu. Orduen, hemen ikusten dugu ogiaren azala eta ogiaren mamia. Osagaiak berdinak dira. Irina, ura eta gatza. Berdinak dira kanpoan zein barruan. Gertatzen dena da, kanpoko azala harinago lehortzen da, orduan, pisu gitxiago du kanpoko azalak, pisu gitxiago kaloria pizka bat gehiago, baina berdina. Ez dugu nabarituko ez ebez. Beste mito bat esaten du, moldeko ogia, ogi zuria baino osasungarriagoa dela. Bueno, 189an nik ustot gezurra dela. Osagaiak begiratzen baditugu, gehitzen da irina, ura, azukrea, orduen azukre horrek, edo arraultzoiek, edo koipe kopuru hor zenbetekoa da. Gure kasuan ez dugu azukrerik erabiltzen, guke azukaren ordez erabiltzen dugu irin espelta eskaldatua, olioa bakarrik erabiltzen dugu, eta ez dugu azukrerik erabiltzen. Orduen gehienetan molde ogiak jokiten dugu azukrea eta olio kopuru handiak. Zetako, armairuan luze iraunkortzeko. Hurrengo mitoa, ogia ezin da izoztu. Gezurra, ogia ona bada, edozein janari bai ogia edo amamaren dilistak onak badira, egin aurretik edo izoztu ondoren, onak jarraitzen izango dira. Asteko astelen guztietan egiten dugu kurkuma ogia, ez dago arazirik, izoztu, eta datorren astelenan jan edo ostiralean jan, sarritan egiten dugu, igual pieza handiak. Dendan moztu egiten dugu,
eta gero zerra horiek, irunaka o launaka izostu, eta horrela egunero badeko zure bi zerra, hiru zerra jateko. Orden, izostu alda ogia? Bai. Bueno, Joseba, listo, bukatu dugu. Espero dute mitoi buruzko elkarrizketa txikia o gustoko izatea, eta berriro ikustea elkarrekin. Hau izan da dena. Aio!